Pero él no quiere el trono, quiere saber cuándo será tu fin. Heterosexuala arrakalatzen dugun hainbat durangarrok osatutako talde berri honek San Fausto jaietako hautzak arrotuko dituen ekimen berria antolatu du. Karropoteo Transmaribiboioa. Basterrak erdigunean jartzeko ekintza hain zuzen ere, eta geratzeko asmo zeldu da. Eta zergaitik orain hau, galdetuko diozu zure buruari. Taldea osatzen dugunotako bakoitzak, bere esperientzia propioa duen arren, badira partekatzen ditugun nahi eta beharra nitz. Queer estanda, ha llegado, porque en un pueblo como Durango no hay ningún espacio que sintamos como propio. El espacio existente no nos satisface en absoluto. Pero no pienses que estamos aquí para pedirte que nos toleres, no. Ez dugu dauden espazioetan onartuak izan nahi. Heteroaraua estandarazi nahi dugu, gure esparru berezkoa osatzen eta zaratzen dugun enean. Zarea ezinbestekoa baita armairuak leherrarazteko. Para que se sienta, vea y escuche cómo nos cuidamos y defendemos mutuamente. Bigarren maila batean, erdi izkutaturik, armairu barruan, nahi izan duzuen Durango hori zuen begi arrean jartzera gatoz. Izateko, sentitzeko, mugitzeko, zein okupatzeko, milaka modu daudela erakutsi nahi dizuegu. Ez bat eta bakarra. Norma estandaraztea baita gure nahia. Anormaltasuna aldarrikatzeko antolatu dugu karropoteoa. Porque lesbianas, gays, transexuales, bisexuales, polisexuales, pansexuales, intersexuales, asexuales, somos tan de Durango como tú. Eta Durango bizi nahi dugu. Ez gaituzue berriro exiliora bidaliko. Gure erara, maitatu eta biziko gara. Nahi dugun moduan, nahi dugun lekuan. Queremos que las semillas de esta iniciativa que une fiesta y lucha estallen este año, pero la lucha y la reivindicación tienen sitio los 365 días del año. Jendarteak aurrera pausu garrantzitsuenak eman dituen arren, eta esparru cis-heteronormatiboan apurka-apurka bazterretako bizimoduak onartu badira ere, oso azalean geratzen da momentuz. Txapak eta banderak ondo daude, baina ez gaituzte asebetetzen. Ez ditu gure eguneroko arazoa konpontzen. Eta ez ahaztu, ez gaude salgai. Ez ditugu gure bizitza komertzializatu eta merkatuaren logikaren barruan sartu nahi. Las nuestras no son vidas al servicio de los intereses de los dirigentes y élites económicas. No somos un producto. Bizkaiko ekialdeko izkina hontan ez dugu Pride egitasmoarekin bat egiten. Arro gaude, baina ez sistema cis-heteropatriarkalak onartu nahi duenaz. Gorputz disidente guztiez arro baizik. Sistema irauliko dugu. Estanda egingo du sistema honek.
Eta badakizu zer den onena, borroka hau aurrera eramateak sekulako plazerra ematen digula. Arautik kanpo goteak ematen diguna inbestekoa. Ez dugu zuek modukoak izatea nahi. Gurearekin asko gozatzen dugu eta. Gora queer estanda! Parean izango gaituzu. Yes.